Bueno, aurreko pilula formatiboari jarraipena emanez, kasu honetan, pilula honetan, ikasleek adimen artifiziala nora erabili zikloko espezialitateari lotutako ideiak sortzeko. Bai? Pilula formatiboa. Bai? Kontekstualizatuz, jakin dezazuen, pilula hau diseinua fabrikazio mekanikoko goi mailako ikaslentzat zuzenduta dagoela, testu ingurua bigarren goi mailako ikaslentzat dela, matrizegintza gaia lantzeko asmoarekin, bigarren erronkan egongo ginateke, eta bigarren erronka honetan trokel bat diseinatzea proposatzen zai. Hasiera baten, erronkaren hasieran, pixkat trokelen eta matrizegintza mundura hurbiltzeko, trokel batek dituen osagaiak identifikatzeko eskatu zitzaien eta identifikatu ondoren, normalizatuak direnak pixkat lantzeko eskatu zitzaien aurreko piluran. Pilura hartan erakutsi zitzaiena da informazio hori nola lortu eta pixkat kudeatu adimen artifizialaren laguntzaz. Baina kasu honetan, oraingoan, adimen artifiziala erabili nahi dugu sormena lantzeko. Hau da, ikasleek jaso zuten informazio hori transmititzeko lanabes edo erraminta bat sortu behar dute. Eta horretarako adimen artifizialaren laguntza izango dute. Bai? Beraz, orain, egin dugun lehenengo gauza da, helburu berria finkatu. Honela esaten diet ikaslei. Oraingoan jaso duzuen informazio hori nola transmititu erabaki behar duzue. Hori da helburua. Zein formatotan, zein da transmisio hori egiteko baliabiderik egokiena, komunikazio lan hori egiteko tresna aukeratu behar da. Nola adimen artifizialaren sormen prozesuak nola burutu pilula ikasitakoa praktikan jarriaz. Hau da, pilula honetan proposatzen zaiena, biharetzi praktikan jarri beharko dute. Hasi aurretik, aholkutxo batzuk, ikaslentzako. Kontutan izan, oinarrizko divergentzia eta sormen prozesuetan duzuen esperientzia lehenengo mailan ikasikatakotik, bai? Adimen artifizialaren oinarrizko ezagutzak ere landuak dituzuela, baita, bai? Hau, lehenengo mailan digitalizazio asignaturan edo moduluan ere landu izango da, beraz, bigarren mailara esperientzi pixka batekin etorriko dira. Orduan, proposatzen zaizuena talde bakoitzak adimen artifizialeko tresna bat aukeratu, aldela desberdinak izan daitezela, talde desberdinetan, eta tresna hori taldekide bat baliz bezala hartuko duzue. Beraz, taldekide bakoitzak proposamen bat egingo du, eta guztiei adimen artifizialak ematen digun ideia edo informazioa gehituko diogu. Azken honekin nola lan egin behar den erakustea da pilula honen helburua, bai? Bale. Aurretik esan, adimen artifizialak ematen digun informazioa ezin dela inoiz definitiboa izan. Hau da, gure eskuetatik, ikasleen eskuetatik pasatu beharko da soluzio definitibo hori. Bale? Aprobetxatu baita ere, prontaren erabileraren teoria gogoratzeko eta guzti horreri praktika on bat emateko, eta baita ere gogoratu adimen artifizialari beti ahalik eta datu zehatzenak eman behar dizkiogula gure testuinguruari buruz, bai? Bale, gero, ideiak sortzerakoan, betiko moduan, taldekide bakoitza bere ideia proposatuko ditu, ezin da ideiari kritikatu eta momentu honetan kantitatea da garrantzitsuena, bai? Eta gero, ikusiko dugu nola adimen artifizialari laguntza eskatu, bai, gure lana errazteko. Eskaera horretan, ideien hobekuntza bat eskatuko diogu, bale, testu ingurua errespetatuz, koherentzia mantenduz, eta ikasleek atera dituzten ideia kopurua pixkat errespetatuz, bai? Bale. Pilula honetan, taldekabari bakarkako lan bat denez, nik ezin dut hori zehatz-mehatz jarraitu. Nire kasuan, kopilot tresna erabili dut, kasu honetan euskeraz erabili dut, eta aurreko pilulan lortutako informazioa berrerabili dut transmisio lan hau burutzeko lagungarria izango zaidalako.
Vale? Orduan nik kopilotean jarri dudan informazioan, hitzkako batzuk erabiltzea erabaki dut, ez? Kontekstualizazioa kontutan izateko lanbide heziketako irakasle bat naizela, ikaslentzako jarduera bat antolatu nahi dudala, eta kontutan izan beharreko gauza batzuk, ez? Gelan aurkeztu dudala, edukia landu behar dituztela, aurretik edukiak kopiatu behar ditudala, berak emandako informazio batetik, eta bar. Bai? Hori, horrela izan da, hemen dago nik idatzi diodana kasu honetan lehenengo eskaera egin diodanean, kontekstualizazioa, eta berak aurreko piluran eman zidan informazioa. Bai? Eskaeran guzti hau idatzi diot, kopiatu diot, eta berak eman didan erantzuna hauxe izan da. 7 aukera eman dizkit, transmisio hori egin ahal izateko ikasleekin, edo ikaslenganako, bai? Eta oraindik gauza gehiago emateko prest egon da, bai? Bueno, Copilotek eman dizkit 7 aukera horiek, baina orain arte hauxe da eman digun laguntza. Zer gertatzen da? Laguntza horrekin aukeraketa bat egin behar dugula, eta hor divergentzia fasetik konvergentzia fasera pasatu beharko garela, eta hemen edo nik edo zuen kasuan ikasle taldeak erabakiak hartu beharko dituela. Eta erabaki horrek hartzeko momentuz adimen artifiziala ezingo dugu erabili. Hau da, taldeak galdera batzuk egin behar ditu talde barruan, ez? Zer iruditu zaizue adimen artifizialaren ekarpena, nolakoa izan da? Ideiak sortzeko lagungarria izan da? Bueno, da orain, irakasleok egin behar genukena da, dispositiboak utzi eta hausnarketa ambiente edo giro bat proposatu. Non, momentu hona dan, ikaslek kontzientzi digitala lantzeko, sakontzeko, eta gogoratzeko printzipioetan oinarria pertsona dala, eta ez adimen artifizialak ematen digun informazioa. Hau da, erabakiak guk talde moduan, nik irakasle moduan, nik ikasle moduan hartu behar ditu dela. Bai egin genezakena da, gero aurrerago, hausnarketa hori egin ondoren eta gauzak argiago izan ondoren eta eztabaidat baten ondoren, adimen artifizialari beste galbaera lan bat proposatu. Horretarako nik adibidean hauxe egin dut. Adimen artifizialari erronkaren helburuarekin bat datozen irizpide zehatzak eman dizkiot berriz ere. Ikaslengan pentsatu dut eta esan dut, momentu honetan nire ikaslei gehiago gustatzen zaizkie testu gutxi eta irudi asko dituzten tresnak. Irudiak erabiltzearen zaleagoak dira. Bideoak grabatzeko ez daude prest, beraz. Zehaztasun horiek adimen artifizialari proposatu ondoren, eskatu diot, eman dizkidan soluzio guzti horietatik 2 aukeratzeko. Hori idatzi diot, eskaera hori egin diot, berak emandako informazioan oinarrituta barriz ere, informazioa kopiatu ondoren, eta berak proposatu dizkit 2 hauek. Infografia teknologikoa eta maketa edo pieza fisikoaren errepresentazioa. Eta azkenik gomendio bat egin dit, bien arteko kombinazio bat. Hau kontutan izan da, erabaki bat hartu behar dut. Zuzendu, moldatu, zuen nahi dozuena, informazio horrekin, informazio berri honekin, moldaketa bat egin, eta beste laguntza bat eskatu aldiozue adimen artifizialari. Eta nik, adibide honetan, esan diot, garatzeko bat hautatu dut, hau da, infografia teknologikoa, hori da niri gehien gustatu izan zaidana, eta esan diot infografia teknologikoa garatzeko, baina gauzatxo batzuk kontutan izan da. Denborak proposatzeko, aurkezpenaren irisgarritasuna, edukiak, errubrikaren bat ere, proposatu diot, eta berak honako hau erantzu dit.
jarduera nolabaiteko aurre diseinu bat egin dit, infografia motatuko jarduera bat izango litzateke, non helburuak idatzita dauden, zeregina, bai? Denbora antolaketa, bai? Nola antolatu aldan lau saiotan, ze tresna eta ze baliabide erabili alditudan, zer izan behar duen infografia horrek, eta gero ebaluazio errubrikatxo bat proposatu dit. Azkenik, hausnarketa galdera batzuk ere azken saiorako, eta material osagarriak eskaintzeko prest ere egon da, ez? Vale? Eta hemen ikusten dozuenez, adimen artifizialak, kopailotek momentu honetan ez dit niri infografia bat ezer ezetik sortu. Baizik eta eman didana da, gioi bat nik gero material hori sortu ahal izateko. Beraz, ikasleok argi dago, hemen azaldu dudan moduan, lana gure eskuetan dagoela. Guk egin behar dugula transmisio tresna hori, eman diguten laguntza horretan oinarrituta eta nahi ditugun zehaztasunak sartuta, guk diseinatu behar dugu erreminta hori. Eta pilula ez bukatzeko, oraindik beste adibidetxo bat daukat hor, baina komenigarria da praktika hau egiten bukatzen duzuenean, hausnarketa bat egitea, ez? Talde bakoitzak adimen artifizialaren erabilerari buruzko esperientzia azaldu beharko luke, bai? Ikaslea zarete, ikasketa fase batean zaudete, eta adimen artifiziala gure inguruan dagoen tresna bat da, eta ondo kudatzea komenigarria da. Hau da, kudeaketa horretan nolabaiteko formazio bat izatea komenigarria da etorkizunera begira. Beraz, olako hausnarketak egitea ere uste dut garrantzitsua dela. Nola lagundu dizue adimen artifiziala divergentzia eta konvergentzia prozesuan, bai? Taldean sortutako ideiak aberasteko baliagarria izan da, bai edo ez, zergaitik, bai? Eta gero baita ere zein arazo izan duzuen, ez, kontutan izatea, bale? Baita ere ondorio nagusi buruz hausnarketa bat egin, ez? Uste duzue prontean idazten dena edukia argia eta garbia izan behar dela, eta beste mota honetako hausnarketa batzuk, ez? Azkenik, esan, pilula bukatu aurretik, adibide berbera egin dudala ChatGPT adimen artifizial tresna erabiliz, eskaera berbera idatzi diot, bai? Jasotako erantzun hau da alternatibak kasu honetan 1, 2, 3, 4, 5, 6 izan dira, bai? Gero galbaera pasat ondoren honako hauekin geratu da, edo aurkeztu dizkit, eta gero bietatik zelan da, bat garatzeko eskatu diot, neuk aukeratutakoa, eta kopailotek egin didan moduan jarduera baten gidoia proposatu dit. Lehen esan dudan moduan, gure eskuan legoke, gidoi hori aprobetxatu edo gidoi horretan oinarrituta, gero guk transmisio tresna bat diseinatzea.